Zer janura duzan, zuek ondo dakizu, eta lekadura osasuntxu baterako ez da ze baino gauza berik. Ona, gorputzerako oroar, gauza guzera. Gorputzerako eta izaterako. Bista, entzumena, animoa, dena hobetzen du Miluz. Lehenengo platera daukagu, lehenengo fasea, bigarren platera daukagu, bigarren fasea eta postrea. Zakua, eta gure postrie. Kontuz. Bueno, Europe bai apurtxo bete postre badira. Bai. Goza-gozuek eta guretzat ezinbestekuek. Bueno, ze moduz, hirugarren saio 606 euro, Oian eta Imanol, eta gaur, Oiane, gogoaz? Noski bai. Ekiteko? Bai. Saltxari? Bueno, Oianentzat galdera, bestak beste, aintzineroko arkeologian doktoregoa amaitzear. A ber, hortxe nabil, bai. Gitxigora bera, Oian ezain da gaia? Ba, bueno, da, erromatar garaia Ibainetako pasabideko gunean, hau da, Aurreaga ondoan eta zonalde horretan. Zederra. Asko gustatzen zait, tesia egiten ari den jendeari, doktorego tesia da. Laburtu dezakezu, 30 segundutan, mesedez? Polita, tesi guzti bat, ondo laburtuta. Zaila. Ibanol, bueno, basatoz, zeue bai? Bai, nire zaku eramateko prest. Zaku eramateko prest. Postrearen bila, zu? Bai, eta gogoratuko dugu, hemen txutxumutxo apur bat eginda, hauek bikote direla. Osan hartu da, eta zela, bikote moduen Miluzera, ongi etorri. Bai, mila esker. Beste bikote bat, Uxu eta Antxon, zuek bikote nolabait bizitzan, anai arrebak baitzarete. Odolekoak. Odolekoak, hori da, odoleko bikote. Bide batez, eta arakatzen hasita, harreman ona izan duzu betidanik, anai arreba modura? Zuk Julenekin bezainona. Jo, ze polita. Txalo gero, bat, oso. Esan edo, elkar ere ezagutzen dugula, nola bait, aizu? Arrebarekin etortzeko harreman hona eukizu. Bai, zalantzari gabe. Eta harreman onak emate ditu, fruituak ere, alamo duzuak, onak. Bigarren saioa, alegia aurrera egitea ja lortu duzue, eta ez debalde. 293 euro irabazita, eskuratu dituzu dagoeneko. Antxon, zuk aipatu duzu, asmoa dela dirua erabiltzea errenta eta ordaintzeko. Ez dakit, 293 eurorekin hilabetetxo bat, Donostian ez. Begira, hortxe salaketa ere joan da, fenomeno, dagokionari, beraz, jetxi hori, edo zuek irabazi gehiago. Zorte hon bikote, animo, eh? Eskerrik asko. Bueno, gure bikote berria, Maialen eta Maite, ze ondo etorri zaretela, ze moduz? Ongi. Bueno, Maialen pizukiak izan zineten? Bai. Non? Gazteizen. Gazteizen, ikasten zabiltzelako? Bai. Orain lagunak, Maialen zer ikasten zabiltz? Ni bukatu dut geografia eta orain ari naiz irakasletzako masterra egiten. Eta zen moduz doan? Ongi, gustatzen zait. Ondo, maiokoetan eta ibiltzen zarela eta gustatzen zaizula, bai? Bai, bueno. Esan digu txoritxo bate guri? Biluz ere bada estilo horretako zerbait. Bai. Maite zer ikasitazu? Nik itzulpen gintza eta interpretazioa egiten dut. Eta Miluzera zein tentziorekin zatozte? Postre bile, Postre bila, zu, gozo. Ondo, Maialen nondi zatoz? Ni Lantzetik. Lantzetik, badakizu orain gutxi izan daizela lehenengo aldiz? Bai. Herri zoragarri beti inauteriak eta entzunda. Eta horrekun Iruñetik bueltan Lantz dainot, joan behar dut ikusten. Bai, polita da ikusteko. Bai. Bizitan. Maite nondi zatozu? Ni Alkoztik. Hurbil. Bai, eta biok esan duguna, Nafarrak eta Gazteizen egonda, lagun hartuta, eta orain Miluzen postre esateko prest. Ongi etorri neskak. Eskerrik asko. Postre bila, hori bai, lehenengo plateretik abiatuta. Miluzera aztera doa! Niaztak egitie ondo daue, bai. Baita, jendeak egiten du, Bigarrenetik pizka bat, lehenengora. Erantzun eman da, postrerako ditugu hemen proposamenak. Urra, almendra, intxaurra, ezkurra, gaztaina, kakauetea. Bai, ez da? Bai. Argita garbi, Oiane, hasiko gara. Guazen, denpora. Ai ama, triku bat zela uste nuen. Gaztaina. Urrutikoak 14, gertureto eta 4 aurkituko dituzu. Intxaurra. Sekretu bat, ez da fruitu lehorra, lekalea baizik. Kakauetea. Oso ondo. Nafarroan, bastan inguruan, aurkituko duzu txintxo-txintxo. Ezkurra. Oso ondo. Txaikoskiren balet emanaldi batek irekiko dizu fruitu lehorrau. Intxaurra. Biba, gora, aupa. Urra. Pantxinetaren azken solairuan egin ohi dute topaketa. Almendra. Artea du izena bere aitak. Gaztaina. Ezkurra. Azkenekoan kale, baina gainintzean oso fin, Fruitu lehorretan ere doktore gotezia egiten ari gara, akaso? Bueno, ez, baina zalea ba naiz. Zalea bazarete. Eta nabaritu da, 7, zuzenen entzun da, 70 puntu dikote.
oso onak dira garunerako. Bai? Garuna martxan jartzeko. Askotan aipatu izan Bai. dugu, miluzera etorri aurretik, itxarro pare bat jateak, mesede egiten du, Ba, dieta usuek eta antxonek seguru bete Hori. dutela. Bai. Usue, guazen, hasiko gara, denpara. Tolosako teila gozoak prestatzeko beharko dugu, Almendra. gozeren txerriak berekin egiten du amets. Ezkurra. Neguan txipli-txapla usain gozoa zabaltzen dutean eta hemen. Kastainak. Erremontean zein trebea zen koteto. Ezkurra. Arakiz Ipo Gaea da bere izen artistikoa. Almendra. Kakahuetea da. Sagardotegiko protagonistetako bat da. Intxaurra. Danbolinean saltoka ibiltzea gustoko izaten dute. Gaztainak. No. Arbendo Londo du izena bere amak. Almendra. Oso no, Gernikako arbolari kantatuz gero, hau emango dizu. Ezkurra. Bai, Ice Age filmako urtsintxa itxututa dago. Ikain! Zer oso ondo, Eta usue bide batez ikasi dugu, Arakiz Ipogaea, urrengoan tabernan, garagardo bat eta Arakiz Ipogaea sorta bat mesedez, puntu sorta batekin batera, 80 denera! Maia eta maita ziko gara puntuak pilatzen, eso pizuki eta zein ginen zein zan sukaldari hemen. Maite. Bai, Ba, nabarmen. Maite zein da espezialitatea. Espezializatuta. Gaietak, Gaietak edo lakoak. Oso ondo. Erositakoak ez, egindakoak. Egindakoak, Bale, egindakoak. bale. Almendratxu batzuk eta botata. Mira. Intxaurrak eta, ondo. Neskak, guazen zorte hon, denpora. Batzuek kopeta edo ipurdiarekin hausten dute honen oskola. Intxaurra. Jarri ura irekiten, urbasatik saskia bete eta ekarri duteta. Gaztaina. Oso ondo. Josuren estarrian erraz aurkituko duzu. Ezkurra. Intxaurra. Nire begien eta zure hilearen kolorea zehazten lagun diezaguke. Gaztaina. Begien kolorea zehaztu dugu. Zehatz dezagun forma, orain. Almendra. Oso ondo. Oso xurra da, eman ez didana esan dizut jada. Urra. Mari Eskurrena du abizena batek eskurdia besteak, biak dira. Ezkurra. Oso ondo. Historia pixka bat errepasatuz, lehen kiriki nausietan gordetzen zituzten. Gaztainak. Oso ondo debikote, lehenbiziko lan hauek egitea baita zailena, eta oso ondo. 6 zuzen erantzun da, 60 puntu. Ia ba orain, doktore goteziak bai, eta imintzioka dotore aritzea ere komeni. Kasu honetan, Imanol hariko da dena den? Bai. Bai? Hartu lekua ba. Antxe, oriotarra puntuen arrantzan, bueno, eta oian ere erne noski. 4 kontzeptu, ea denak asmatzea ditugun. Demora. Imintziok, hasiko gara? Luzera jauzia. Bikain. Zondo. Marrazkitxo bat. Eskua. Azkazala. Azkazala. Ondo ari gara. Papa Emanol. Azkazal margoa. Bero. Pintauñasa. Esmaltea. Goreiziak. Azkazala mozteko goreiziak. Bai, irakurri ondo, Imanol. Lima. Azkazalen lima. Aldatu bestera. Aldatu bai. Oso ondo. Elefantea animali bat. Bai. Bai. Trompa. Bai. Ura. Isatxa. Salto. Elefante salto. Ez da elefantea, Oso ondo? Zeari da hor? Gustitzen. Ez. Ikusi, arrantzatu. Ai, lastima! Antz inurri jaleaz. Bai, hor inurri batzuk eda margotu dituta, Imanolek. Eta gero egin dugu... Manikuran ibili gara eta pedikura zen. Bai, hanketakoa. Bai, bai. Esan dugu bestela, Imanolek hanketako behatzak luzea ditu. Oso, horatzen gabe. Baina oso ondo, luzera jauzia bikain. Bikain. Olimpiadatara joateko moduen, 20 puntu zo markagailura. Uxue eta Antxon, eta oberezpa gara aurrekoan Uxue aritu zen hemen gorputza da zintzen ez, Antxon. Eta oso bizkor gainera. Bai, eutxiko diogu estrategia horri edo... 100 metroko proba. Ia ba, Oso ondo. hartu leku Antxon, guazen, eta bixi momentu egia da, puntu sorta ederra bilduta daukazuela, aurre nabarmen hartzeko aukera orain. Ia, demora.
leku bat, zuk irakaslea, kimikaria, laborategia, Oso ondo. Bigarren kontzeptua. mina, asuna, Oso ondo. Debora, marrazten hasteko. animalie, dromedarioa, oilarra, olloa, hegaztia, txoria, zozoa, belea, txantxangorria, mokoa, izatxa, arrautza, errun, ollanda, ollaskoa, Ez? ollarra, ollategia, Ez? aldau. Ea, hor hobeto ari da marrazten. Ahatea, antzarra, dinosaurua, Oso ondo, Zer, eh? ez. Tyrannosaurus rex, Ez. antzarra, aldatu, Antxon! Ia. Jatekoa, pozik, tortilla, ogia, bitartekoa, txorixoa, odolkia, urdaiazpikoa. Entzera gagarik geratu gara. Bai, nakarraiak marrazten hasi da ravioliak ziren. Eta ostruka, hoxu, Ostruka, oilarra eta dinosaurioaren artean, horixe dago, ostruka. Bigarren marrazkia txukunagoa izan da, Jon. Oso ondo, 2 puntu, oso ondo. Anai arrebak, ondo modatzen zarete elkarrekin, eta bai marrazkiak izan diren arte, hori da. Antxon, aldatu ba! Motel. Maialen, maite, zuetako nor da? Trebea hemen imintzioka, Maialen, oso ondo, bartu lekua. Bai, eta maite zuk itzulpen gintza ikasi duzunez gero, itzuli, Bai, bere imintzio guztiak puntutara. Ea ba, depora. Ondo, imintzio kasiko gara. Entzun gaiuak, musika, apaingarriak, gurutzea, belarreteko... Zertan ari da, maite? Aldatu. Ia, marrazki bat. Utsa, itxasontzia, ez? itxasizarra, Ez? palmera bat, hor... Zuk bota proposamenak, maite? Bai, etxea, Ez? etxe bat pixua, fabrika, ez... Aldatu mailan. Ia, beste marrazki bat. Mendia, ez. Arraina, Venga, bero. Bai. Bakaioa, Ez? gora. Ikerien, arrantzatu, Ia, imintzioka? ez tulka, si, gurea, katarroa, sukerra. Venga, nor da? Medikua. Medikuaren kontsultan ginen, fonendoskopioa, ala esaten baitzaio, ez da, okerrez pagara, edo estetoskopioa, ez da nola esaten den, bueno, tramakuloa hartuta. Gero maletin bet, eta horka Bai. bat, bueno. Oh. Bakailu oso handi bat, horka bat. Ja, ez... Bueno, punturik ez, punturik ez. Malez, estima. Baina oraindik puntu asko jokoan, bestak beste hirugarren proba ateioka daukagulako, eta hitz eskutuan, bueno, berbak eskutatu ditugu, puntu asko gorbetze dituzten berbak, nor du emaira? Imanol. Imanol, hartu leku mesedez. Eta ja, konzentratuta egiten dugun ariketa hori, eta abantaltxoa lortzen duzuen, guazten denpora. Interneten, Argazkiak, lekuak, webguneak, Oso ondo. gerrara, tankeak, gizonak. soldaduak, Oso ondo. Zeruan, aingeruak, Oso ondo. akzioa, novela, buruarekin. fikzioa, Beste bat, paso. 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 Akzioa, drama, buruarekin. Ondo, Imanol! Oso ondo, Imanol, hartu leku. Buruarekin egiten da pentsatu hori zen. Pentsatu. Baina askoz gehiago pentsatzeko beharrik eretzen eugaten. Webgunea, soldadua, ingerua. Eta ze abiaduran asmatu ditugun, 360 puntu bikote. Oso ondo! Ondo. Uzioetan txon, babestarrun beste. Eginda abantailak, nor due, Maira? Ni.
Usu hartu leku mesedez, eta esan dako hemen bikoten arteko, bueno, malkarru lertze hori oso garrantzitsua da, jartzen duzuen lanean, guazten denpora. Machista, Feminista. erasoa, Bortxaketa. erasoa, Salatu. aurretik, Mehatxua. paso. Argazki, Kamera. gordetzeko, Albuma. handiagoa, Kuadroa. paso. Alemania, Frantzia. Brusela, Europa. herrialdea, Belgika. Oso ondo. pasatzea, Kaleratzea. saioa, Sailkatzea. zer, Miluze. Helburua! Helburua, kontzeptu bihurria zen helburua, eta matxista, indarkeria matxista, hori lortu nahi zuen, argazki galeria bat ere lortu nahi izan dugu, kontzeptu bihurriak, baina Belgikan lortu ditugu puntu batzuk, 20, denera bera. Maialen eta Maite, komeni ariketa hona egitea. Ega? Nor du Maite? Ni. Maite, hartu leku mesedez. Bortxe, konzentratuta, eskututa ditugun nitzoiek, askatzen ditugun gordalekutik, guazten denpora. Ederra, Itxusia. ikasketak, Arte. Arte ederrak. Bai. Artea. Ondo. paso. Irabazi, Galdu. paso. Zarrak, Zarregoitza. ekintzak, Bi dira, zarre hoitzak. kendu, Galdu. publikoan, Lapurtu. paso. 60, Eguneko. Minutu, bai. Hori Maite, Azken hori xamurragoa zen, minutu. Mira, ez baitago minutu bat ere, ariketa egiteko, artea eta galdu. Sondo, 40 puntu, bikote. markagailuak tribuaren berben aurretik adidanok, 150 puntu bildu dituzte, Oianek eta Imanolek, 140 Usuek eta Antxonek, 100 puntu Maialenek eta Maite. Eta adidanok, gaurko tribuaren berbak oso jolastiak izango direlako. Kontuz. Guretzat etxetik, eurentzat ez horren beste, seguru. 3 hitzekin egingo dugu jolas, koipea, itogina eta zaparrada izango ditugu. Lehenengo taulan, koipea dator. Adidanok erreboteak seguru egongo dirata. Oian ez, sorte hon, guazten denpara. Koipea, lemoan. Uina. Koipea, lemoan. Uringaia. Usue? Koipea, lemoan. seboa, Koipea, lemoan. Manteka. Maialen? Koipea, lemoan. Gizena. Koipea, lemoan. uina, Oiane? Koipea, lemoan. Urdaia. Koipea, lemoan. Koipea. Koipea, barkoxen. Seboa. Usue? Koipea, lemoan. koipea, Koipea, barkoxen. uina, Koipea, oñatin. manteka, Antxon? Koipea, Koipea. Zeboa. Oñatin. Oñatin seboa, eta markagailuan zeroa, kaso honetan, punturik ez dugu banatuko, koipea, lemoan koipea esaten baita, oso bihurria, azera hori, tira. Ai, Ai, ai. Usi bantxon, bigarren taula. Itogina. Venga, sorteo, guazten denpora. Itogina, Hondarribian. itotea, Itogina, Aramaion. itxusina, Itogina, Hondarribian. Itiotea. Itogina, Aramaion. Zitoitza. Maialen? Itogina, Hondarribian. Itiotea. Itogina, Aramaion. Istilla. Itogina, Hondarribian. itxotea, Itogina, Aramaion. txitxina, Oiane? Itogina, Hondarribian. Itotea. Itogina, Aramaion. Tantaka. Itogina, Arrasaten.
Denbora muga-mugan ibili gara, baina azkenean Ikiotea tantaka biak sartu dira. Bikote, 20 puntu bera zuentzat. Zaparra da. Hau bai, zaparra ederra zuentzat. Puntu zaparra da. Maialen Maite, hirugarren taula dator, zorte hon guazen denpora. Zaparra da Gizaburuagan. Uharra. Zaparra da Gizaburuagan. Ebilasa. Oiane? Zaparra da Gizaburuagan. Trumoika da. Zaparra da Beasainen. Ebi jasa. Zaparra da Gizaburuagan. Trumoika da. Zaparra da Beasainen. Zapara. Uxue? Zaparra da Gizaburuagan. Trumoika da. Zaparra da Beasainen. Easoa. Zaparra da Gizaburuagan. Trumoika da. Zaparra da Beasainen. Erauntzia. Zaparra da Orion. Ebikasa. Mantxon, erauntxia Beasainen. Eta puntu erauntxirik ez, baina pare batekin 20 bai zuentzat, bikote. Eta markagailuak honela geratu zaizkigu trigonen berbak eta gero. 160 puntu Donostia Horieko markagailuan. Urretxun 160 puntu, Lantzalkotzen 100 puntu. Maialen eta Maite, lastima! Gaur iritsi eta gaur etxera joan beharra. Bitarteko esperientzia dena den, eskak? Polita izan da? Bai, Bai, gustora. ongi. Bai, gustora. Bueno, etorri zarete pixukide izan da, kaskide lagun, oraindik ere lagun modura bueltatuko zarete Gasteizera, ezta? Zoragarri, hemendik aurrera, irakasle, itzultzaile lanetan, eta lantzeko inauterietan ere akaso topo egiteko aukera izango da. Ba, ia. Izango da ondo gabiltzenan seinale izango Hori da da. hori. Batzen bagara. Maialen eta Maite eskerrik asko Opa, bikote, mila esker! Agur! Bueno. Hau da giroa, hau da sasoia Miluzeko platoan, ez da bai izango Zumaiako herri eskolako lagunak etorri girelako, behon da izuela, txalo, zuei! Ondo. Aurrera egin aurretik, zazpikitxo bat, eta zazpikitxo honen berri eman digu Olatz Martiartuk, Euskadiko Atletismo Federazioak, halako agiri bat, ezaguna duzue, Olatz, edo? Bai, ikasle hoia. Ikasle hoia? Bai. Ba, zin egin ditu, bueno, zuk irakasle lanak batetik eta ikasle lanak berak ere, erne dabilelako, Atletismo Federazioak halako testu bat argitaratu du, eta proba berri, bitxi, arraro xamar baten berri izan du bertan. Aipatzen da, edo nastu egin dira ez dakik zer gertatu den, basurdea tartean. Kontua goian, jabalina ere irakur daitekela, orduan seguruenik egin dira nastu, ez dugu pensatu nahi Euskadiko Federazioak atleta jarriko dituenik, basurdeak jaurtitzen, bizirik, berriz ere, zarata goiuak, jabalina izango zen, euskaraz xabalina, akaso, baina basurderik ez. Olatz? Eta hoxue, bueno, besarka bialiko dugu, txalo, ero bat, opa bat, egon daizula. Euskal Herriaren handitasuna ez da, danok ezagutzen Hori gara. denok elkar. Zeretik hasiko gara, bigarren fasera zailkatuta, Oian eta Imanol, izerdiak kentzen, Uxu eta Antxon, izerdiak kentzen, lan ondo eginda, txartela lortu duzue, eta guazen orain puntua pilatzen hasiko gara barriro. Prest gaude, bikote? Bai. Ia ba, Oiane, zuretza lemizikoa, denbora. Lurrazpian azten den landare jangarria. Zaintzuria. Bai, alpinisten helburua, Tontorra. ondo, hainbat pertsona batzartzean egiten dena. Bilera ez. Edo, Bilkura. Bilkura, ondo. Laguntzailerik gabe aritzen den abeslaria. Bakarlaria. Bakarlaria, bikain. Sorginen bilera zaratatxua. Akelarrea. Ondo, arraunlarien auspo eta akuilua. Apa hori jo? Arraunlarien auspoa, akuilua, nor izaten da? Patroia. Patroia, noski. Telesailetako une bero askotan entzuten den musika tresna. Bai? Zer? Saxoa. Saxoa. Eta baso erdi zaleen bilgunea? Taberna. Taberna. Etxeetan gero eta gutxiago ikusten dugun komuneko pieza. Bidea ez. Ez? Bainontzia. Bainontzia. Txagatik eta aldatuta. Arraunzaliek, zarie, Imanol? Bai. Ze taldetakoak? Hori jokoa, noski. Hori joku da. noski. Eman duzun erantzunarekin zan, ni naizen arraunzalarekin. Horez. Oso ondo, 880 puntu. Gai. Basuet. Eta interesgarria, Oianek ere aipatu du bidea, galtzen ari da hori ere,
Bidea. Bai. Zuek, usue etxean baduzue? Ez? Biderik ez, ezta? Bueno, zora garri, hori galdetuta gero, segi ezagun aurrera. Puntu gehiago biltzen, txanaka, ados? Denbora. Bi etxe lerroren artean doan bidea. Kalea. Zondo, baliorik edo funtsik ez duena. Utsala. Zondo, oraindik ireki ez den loreari deitzen zaio. Lilia. Ez. Biologia apunteak errepasatuta. Zakipa. Hilea zerbait. Bai, ipila. Aritzaren fruitua, Jon. Ezkurra. Oso ondo. Telebistan amaigabeak iruditzen zaizkigun ikusentzunezkoak, Iragarkiak. bai? Txokolatean bustitzen den makila formako janaria. Txurroa. Bai, txurroaren osagai nagusia. Irina. Ondo, zerbaitez edo norbaitez izaten dena. Iritzia. Bai, isurkariak edukitzeko erabiltzen den ontzia, Botila. botila. Ardoa, sagardoa edo antzekoa gordetzeko ontzia handia. Upela. Bikain, landare honen azietatik ere atera daiteke olioa, Ekilorea. kilorea, eta zubi gaineko dantzatzen den herri nafarra. Lesaka. Lesaka, denbora kanpo. Azima. Dantzaria baita bera ere. Dios, ni hain dantzario nahi da. Bueno, Hemen zuti jarrita bertan azteka. Aurrean. eingu. Ez. Zakua irabadiz gero baian, Jon. Venga, bizok, ni pebakit zubiganeko dantzan. Eingu. Zuegu begira, Amar, 100 puntu hau pasuek. Orain, hori ikustea bila banatu nahi dugu zakua, Guk beti banatu nahi du, Bai, hori egia. Hieroglifikoak Oiane eta Imanol lanien jarriko zaituztegu, bai? Badator lehenengoa, Didanok, etxien be, guazen denpora. Mezua zabaltzeko, Kantatu... nola, txoriak nola, Txorro txio, ez, txio... laburrau, bai, txio bai, badaran zuen zati. Txiokatu du. Bai, bai. Txoriaren kantua txioa, txio katua eta eskubi, hori ez genuen behar, du, bai. Txio katu du. Skubidu. Onda Imanol zaino, ondo. Bai. Ondo errematatzeko. Elkarlanean, ondo. Oso ondo. Eskubi du. Hori ondo goten zaren, ez da? Bai, alakoa hotxe Bai, ez da. agarro bat. Eta... Bai, oso divertigarria zan. Vale, bigarren hieroglifikoa, denpora. Listorrak herrialde askotan daude, bai? Etaula, eunekoak... Ez, bestera batera, askotan agertu da hieroglifikoetan. Zer dira, orokorrean? Datuak. Bai. Bai? Duan? Edatuak. Bai? Irakurtzen hasten gara, Eta hor, datu batzuk, nasita, random, datuak, edatuak. Bai, Imanolek lan izailena egin du, gero elkartzea falta. Datuak eta. Oire ini, berda. Ondo. Oso ondo. Beti, bi. Hirugarren hieroglifikoa, hau pasuek, denpora. Etxetik entzun genuen, Txurrusta... zer da? Txistru... Nola esaten dugu hieroglifikoetan? Beste azpiko azina. Bueno, azpian zer, Bruce Lee. bale? Limoia, Ken Kenuta, Lee. Bale? Moia. Bale? Zik entzun garen? Zuber- Trumoia. Bai. Oso ondo. Goitik ataskatzen gara, beti kasi irakurtzen. Eta esan dakue tu esaten diogu, txistua botatzeari, hieroglifikoetan erre bat jarrita tartien tru, eta limoiari li kenduta, tru moia. Hau pasuek. Mugan, Etengabe denbora bukatu aurretik, eta Landik azkenean, aina. 360 puntu. Oso ondo mausuetan txan, beste horren beste. Elkarlana, ondo ikusi, goitik hasi irakurtzen betik edo erditik. Guazen, denpora badator lehenengoa. Nola duzu izena? Sorkunde. Apa! Txalo. Bai. Sor hori ku, zan, ku, Eta izeneko sor, eta unde. Bai. Sorkunde. Nola hasiko gara Oso ondo. azalpenak ematen, ez da? Hain bizkor erantzun da gero. Sorkunde. Txisti da. Bai, ez da? Bai, ez da? Sor. Vale. Bigarren hieroglifikoa, guazen, denpora. Olentzero kumeari, Eman dio. Bale. Ordun. Barbi bat eman dio. oso ondo. Oso ondo. Bat zenbakia, eragiketak egiten hasiko gara, bat zenbakia, te, ergaitxik aldatuta, bar. Irakurtzen jarraitzen dugu, bar, bi, bat, eman,
Suman, askotan agertzen da, Garman, ere ezberdinetan agertzen zaigu Superman hori, eman eta Lady Di dio. Barbie bat eman dio. Oso ondo. Eta usue pozik arro, anaiaz, lanak fine egiten ari data. Inditzala. Bai, hori da. Segi, aldo. Hirugarren eroglifikoa, denfara. Ordu bietan hartu nuen. Taxia. Bale. Au. Bale. Hori bai. Tik, tak, tak, eta sia abeslaria. Sia oso guai dau. Bai. Sia gustatzen naz. Luketik hasita musikaraino. Bai. Sia usue señora nada, ondo. Gustatzen zaigu. Taxia, ederto? Segi dezala lanean eta ez azkenean usue bera hasi da, Haze erakustaldia, zuek ere 3-3 puntu. Bitu. Turkian, Bai? Istanbulen, taxia idazten da taxia. K eta S ez? K eta S ez, zoragarria da. Oia. Taxia. Da inozu, ui? Bai? Bueno, euskaldun asko izango da orain bertan kopeta jantzera joan da, eta... Ia, seguru? Seguru? Fijatu eta argazkiak eta bidali. Nizakoa irabazita gero. Bai? Hori ere ingo dugu? Errenta ordaindu eta hile pixka bat jarri. Pentsa. Fenomeno. Eta bueltan etorri, emaitzaren berri izan ezagun. Orain, Turkian ez, hemen gure lurretan indusketa lanetan asteragoaz. Miluzeko eskua gurean da. Eta, Erne, Arantzadiko kide bat jarriko baitugu lanean. Beste, Oiana Imanol, zuena lehenbiziko eskua. Hauxe esaldia. Eta, enuntziatua mundua bi zatitan banatzen du kontu honek. Basiko gara, Itzi asko, ikur bai. iberiar horrek askatzen. Pilo bat, piztu dira. Lehenbiziko ronda, zer jaten du koprofagoak, kaka edo hildakoak? Kaka. Bai, Bokala askatu dugu. bigarnera salto. Oian Imanol, traineru hitza, antxoak eta sardinak arrantzatzeko erabiltzen zen txaluparen izenetik dator. Gezurra, egia? Egia. Bai, S. Letra. bitik bi, eta hirugarren ronda. Zein kontakizunetan oinarritua dago Leoi erregearen lehen filma? Hamlet edo Romeo eta Julieta? Hamlet. Eurixe, zuzen. I. Bokala. Tira, eta pixkanaka itxuratzen ari da esaldia. Segi ezagun aurrera. Ze kaletan dago Donostiako udaletxearen sarrera? Juan de Bilbao edo Igentea? Igentea. Donostiarrak zuzen erantzun. Bokalara gertu da, Imanolek barre, bertan lan egiten duelako. Enuntziatua, gogoratu, mundua bi zatitan banatzen du kontu honek. Eta zatiketa horren harira, mentxe, esaldia. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai, Bai. Bosgarren erronda. Ze izen hartzen du espero ez eta eragin garrantzitsua duen gertakariak? Ardi beltza edo beltxarga beltza? Beltxarga beltza. Ondo. P. Letra zuentzat. Momentuz puntu asko pilatuta, komodina lortzekotan. Noski, esaldi askatu egin beharra dago. Bai. Eta uxuetan John Zain, errebotean noiz iritsiko. Oiana Imanol, askatu nahi duzue? Oraindik ez, beste gara. Oraindik ez, salto beraz, 6. errondara. Zein kulturari zortzaio zero zenbakiaren asmakuntza? Hindua edo erromatarra? Hindua. Bai! Bueno hitz hori irakurtzeko baliogarria. Eta hitz gakoa, Mundua bi zatitan banatzen du, kontu honek, pizza irakur daiteke, zatiketa zerkera egiten duen. Ia ba, bikote, aurrera egin nahi duzue? Bai. Gozen Gehiago. ba. Zertarako mugitzen du sugeak mihia, beroa kanporatzeko edo usaintzeko? Usaintzeko. Bai horixe. T. Irakurtzen dira... Bai, gauza solte Berba batzuk. Hori da. 7. erronda izan da hau, beste 3 geratzen dira. Beste 3 horiek agortu horretik askatu behar genuke. Esaldia, uxuetan txon ere Erne bestaldean noski. Askatu nahi duzue? Ez, oraindik ez, beste galdera da. 8. erronda. Nongo gurutzean zintzilikatu zuten Matala zen burua, Maule Lestarren edo Donibane Garazin? Maule Lestarren. Ai! 8tik 8. R. Eta geroz eta gertuago, esku askatzetik, usue irribarretxu,
askatuko luke berak, aukerari balu. Bai, asmatuko degula uste, Uste duzu, askatzen saiatu behintzat. Nor saiatuko da? Imanol. Imanol, ozen eta argi mesedez? Islandiako presidenteak pizza tropikala debekatu nahi du. Hori zuzena da? Hori bai, oso ondo, presidenteak! Oso ondo! Kata guzti! Asmatu eta askatu! Hori da, biak egin dituzue. Barkatu, presidenteak, debekatu nahi du. Oso ondo, komodina eta puntu zaparra da, upasuek. Zora garri. Bueno, tentsioak eta pixka bat bareze aldera. Pizzan, pina, bai, ez? Noski ez. Ez? Ondo dago. Ondo dago, bueno. Zatiketa, bikotea bertan ere. Pentsa, usuan jon. Oiane, noski ez. Bai. Garbi. Ez. Kontraesan asko esaldi horrek, Islandian pizza, Islandian tropikala. Ja, pentsa, Bai. Hauza, Nik pizza dago mitartean haizu, pina, dena dela, bota eta jan. Bai, kendu barik, jan? Bai, jan. Eta jan, bigarren komodina ere, aldela, usuan jon, aurrekoan ez duzue, induzketan ez duzue parte hartu. Hortxe aritu dira arantzaikoak buru belarri, parte hartu duzue zeharka, edo. Modu aktiboan orain, bigarren esaldi hau zuentzat baita, hause zuen eskua, baita bigarren enuntziatua ere, batzuek, edonola lortu nahi dute dirua. Edonola lortu nahi dute dirua. Az gaitezen lanean. Zemat neurtzen du, zabaleran, Arauzko futboleko ateak 7 metrotik behera edo 7 metrotik gora. 7 metrotik gora. Bai. Bokala izango da askatuko dugun, lehen zeinu iberiarra, hortxe uak agertu dira. Aurrera. Nola zuen izena, Everestera joandako lehen euskal espedizioak, Trumoi edo Tximist. Tximist. Zondo, kirol kontutan adituak. Bikain. R. Letra. Hirugarren erronda. Zein filmetan aditzen da itzuliko naiz esaldia? Terminator, Batman. Terminator. Ai. G. Oso garrantzitsua izan daitekena. Induzketa lanetan, zandakoa orain bai, Lan aktiboa egiten usuetan jon, puntuak pilatzen ari gara. Laugarrenera salto. Zein talde arrakastatxuren partaide izan ziren Gorka Sarriegi eta Urbil Artola, Latzen edo Sorotan Bele? Sorotan Bele. Bikain. Lautik lau. A. Eta gogoan izan, Batzuek edonola lortu nahi dute dirua, hori dio enuntziatuak eta hortxe ezkutatuta daukagun esaldia. Bosgarren errondara salto, bikote? Usuan, Jon? Bai. Ia ba. Nor gorpuzu zuen John Goodman aktoreak, Pedro Arriketarra edo Daniel Biurria? Pedro Arriketarra. Bai, horixe! T. Tira? Geroz eta argiago, eta kontuz, saiakera biek ondo apeka egin, bestela aldamenekak ere entzuten dute esaten duzuen guztia. Oian eta Imanol ere erne baitaude. 6. errondara salto egin nahi duzue, edo askatzen saiatuko gara? Pentsatzen dabil. Egitpa? Pentsatzen dabil, asko aurreztu nuela nik Sorotan Bele leheneko disko erosteko. 17 urte gaz. Pentsa, 3 hamarka. 3 hamarka da, erne. Bikote aurrera egin barra daukagu, askatuko ez baduzu bintzat? Segi orduan. Ia ba. Zein kantagileren doinua baliatu zuen egan taldeak behin batian Loyolan sortzeko Dolly Parton edo John Denver? John Denver. Bai. I. Irakurtzen dugu zeo zer. Eta bigarren eskunetan, aurrekoaren historia errepikatzen ari da. Oian eta Imanol, esperoan, zain, bere ere zerbait arrantzatu nahian. Batzuek edonola lortu nahi dute dirua. Hori da enuntziatua. Usue, Antxon. Askatu nahi duzue? Bai. Ia ba. Usue, ozen eta argi mesedez. Giltzurrun bat saldu du ordenagailua erosteko. Posible ote da? Zuzena da? Bikain! Baitotxe! Oso ondo! Eta komodina zuentzat, hau batzuek, oso ondo, lan oso naginda bitaldeak. Eta sokatirara bidean, berdinketa. Oian Imanol, 250 puntuta komodina. Usue, Antxon, beste hainbeste. Hau da maila, jaun Andreok, sokatirara goaz. Usu Antxon etorri barri, zauek hasi erantzuten.
berdinketa totala daukagu, markagailuetan, ganoran eta guztian. Sorte hon bitalei, guazten Uxue Antxon denpora. Zein izan zen, Maurice Ravel kompositore lapurtarraren lanik ezagunena? Boleroa. Osondo. Oian eta Imanol, denpora. Zein motatako edaria da IPA bat? Zerbeza. Bai, garagardoa da. Uxue Antxon, denpora. Zein postutan jokatzen du Peio Etxeberria pilotariak? Aurrelari. Bai. Oian eta Imanolen ganagoaz, denpora. Nola esaten zaio, baimenik gabe, ospetsuen argazkiak ateratzen ibiltzen den argazkilariari? Paparatzia. Bai. Uxue Antxon, denpora. Non egingo dute Arabe Euskaraz jaia ekainaren 11an? Olarizun. Bikain. Oian eta Imanol, denpora. Zein pailazo bihurtzen da Aiora Zulaika? Pirritx. Pirritx da, bai. Uxue Antxon, denpora. Bitartean, nondik heltzeko eskatu zigun Kirmen Uribek bere poema Eskutik. liburuan? Eskutik. Bikain. Oian eta Imanol, denpora. Bukatu esaera zarra, eroriz ikasten da? Oinez. Oinez, osondo. Uxue Antxon, denpora. Zein hizkuntzatik dator robot hitza? Inglesa. Txekiera, zein da Euskadiko Gazte Orkestraren laburdura? Ego. Bai. Juhu! Hau da, hau erakustaldia. Akats bakarra izan dugu, orain arte. Ez dago inor hemen, puntuak debalde oparitzeko. Oian Imanol, momentuz aurre hartuta eta komodinak dituzue. Gogoan izan. Guazen bikote denpora. Zenbat orduko aldea dago Lisboa eta Santiago de Compostelaren artean? Bat. Bai. Uxue Antxon, denpora. Zein hizkuntzatan aritzen diren komunikabideak batzen dira ekimen elkartean? Euskaraz. Bikain. Oian Imanol, denpora. Zein vitaminaren faltak eragin dezake eskorbuto gaixotasuna? B. C da. Zer jarraitu behar da plater bat prestatzeko? Errezeta. Bai? Sokatira hon baten errezeta hauxe da, Egiak da bizkorrak, puntu gozea, komodinak erabiltzea ere bai, beraz, ez alperri galdu, Uxue Antxon, denpora. Zein postuzen jokatzen du Mariasun Quiñones futbolariak? Atezain. Bikain. Oian Imanol, denpora. Zenbat katu dira gutxi? Lau. Lau. Uxue Antxon, denpora. Zein irla handi dago Korsikaren ondoan? Sardinia. Bai, bikain. Oian Imanol, denpora. Zein elikagairekin lotzen da pertsona txinpartatxua? Gatzata? Iperra. Bai. Uxue Antxon, denpora. Zein euskal hiriburutan dago Michel Portal antzokia? Baionan. Bikain. Oian Imanol, denpora. Zein panpinaren eskubideak erosi ditu Bilboko udalak? Komodina. Mari Jaiarenak. Ondo, Oian Imanol, erabiltzeko baitago. Erabiligu komodina, demora geratu, askotan norabidez aldatu eta Uxue Antxon zuen ardura orain puntuei eustea. Guazen denpora, berangon baldin bazaude zein lurraldetan zaude? Bizkaian. Oso ondo. Oian Imanol, denpora. Zein musika taldetako kide da Jean-Michel bere hau? Paso. Kalakan, zein koloretakoa da Moskuko plazarik ezagunena? Gorria. Bai. Ufa, zelan gabiltzen, Uxue Antxon, zeuen txanda, azken segunduak, denpora. Nork idatzi zuen 1984 eleberria? George Orwellek. Bikain. Oian Imanol, denpora. Nongo zoan bizi izan zen Floquet de Neu munduko gorila albino bakarra? Bartzelonan. Oso ondo. Uxue Antxon, denpora. Nola izena du Next Graf grafiti gileak? Komodina. Next Errotaino. Ondo, oso ondo. Ikusgarria benetan, eta ikusgarria izan baita, Oian Imanol, gozatu azken 3 segundu. Guazen denpora, Asiako zein herrialdetako ITBren berri emalea da Olatzurkia. Eta gainera asmatu. Azken hori ere asmatu. Ua! Benetan, txalo hauek izan dira 2 bikotentzat. Ikusgarria, oso fina gaurko sokatira. Baina, batek joan behar baitu finalera. Denbora bukatuenerako 221 puntu Oianek eta Imanolek. Uxue Antxon, 279 erronda izuela. Oian eta Imanol, ze luxe guretzat, zuen moduko lehiakidekin jolas Oso onak, egitea. oso onak. Urrengoen zegoen zaino gongo gara, eskerrik asko. Abikote! Eta iritsi da, heldu da unea. Eta etxean, mundu guztia pentsakor, eta galdera bera eginez. Izango ote da zubidantzari gaur, Miluzen? Hori baitzen,
Itzemandakoa. Bai. Zakua irabaztea dira, Antxonek hemen, ilaskirekin batera. Nipe bai. Hortxe Mihiluzeko mahai dotore horren gainean, egin dute zubidantza. Bueno, momentuz, dantza sofina egin dugu, ona heldu arte, 2 saiotik 2 final, bide batez, bejondo izuela. 269 puntu beraz euro gaurkoan, denera, 572. Irabazi dugu, Antxon, horrekin, hilabeteko errenta? Gerturatzen. Baina horrekin ere ez, Hau. Bueno, gerturatzeko, zakua. Honekin gerturatuta pasa egingo gara, Jokuan, gaur, 12.369 euro. Epa! Bikain. Badu egorantz. Biluzte ariketa bi Antxonentzat. Antxon, telleria. Bai. Zemat pisatzen zu? Hain handiz eizen da. Bai, uste dut aspaldi naiz pisatu, susmo daukat lehen baina gehiago pisatzen dudala. Gitxi gora bera? 80 bat kilo izango dira, bai. Ondo, behar lan moduen. 2 metroko mutilek. Ala da, ez dakit ala behar luken, hori kirola dituak esango dit, usuek, baina... 2 metroko mutilek bai. Antxon Fernandez, zemat pisatzen zu? 28 gutxiago. Jode, horrela esan beharra zegoen gainera, Zondo, Vale, ados. Fina baita bera, Bai, barre asko egin zuek. Gaur, eremuak abidanok, 70 kilo baino gutxiago. 70 eta 80 kilo artean. 80 kilo baino gehiago. Herrialdeak agertuko dira. Ondoren azalduko diren herrialdeetan gizonezkoen, ez emakumezkoen, gizonezkoen bataz besteko batzuk, lodiagok izango direlako eta pisutsuagoak beste batzuk baino, gizonezkoen bataz besteko pisua zein tartetan dagoen asmatu beharko duzue. Antzeko ariketaren batek egin genuen, emakumeen altuerekin eta, orain gizonezkoen pisuen bataz bestekoa herrialde hauetan. Sorte hon, 1 segundo, denpara. Bolivia. Erdin, bera? Bai. Antxikide? Bai. Hala. Ego Afrika. Erdin. Jarri. Horzurik edo eskoa. Goberrak. China. Txina, gutxiko. Bai, ez? Txiko dira. Gero ongo dialdetuko, baina, Kroazia. Kroazia non Erdira erdin. emango nuke, bai. Gero ez du jarriko lan eta martzi gora. Txekia. Erdira berriza. Amerikako estatu batuak. Jarrizkerren, bai. Bataz beste. Japonia. Erdin edo azkena? Erdin igual. Kontain pentsa bengo dugu. Bai. Ia minutu bat egingo dugu aldaketarik. Arrastoik ez. Gizonezkoen bataz besteko oso alture ez die. Ja, baina gimnastak Eta oso gihartzu berez nuke esango bereziki diene. Trukakiare ongo da, gero. Horrotziko dugu bazpare? Txekiarrak izan daitezke hundigok, Ego Afrikako izan daitezke hundigok, Kroaziarrak izan daitezke hundigok, Txinakok izan daitezke hundigok. Txekia pasako dugu ezkerrea? Edo ez? Nahi bazu bai, gero trukakia ongo da. Bosta jola zaitez, 7 txiripa behar ditugu. Minutu erdi egingo dugu aldaketarik. Orduan, Ez dakit nik Japoniakin Gogor hor zazpiatu. zalantza utziko Bi nuke nahi baituzu, trukakirako, Txekia Baina aldako. bizkorre? eozin gauza. Ez dakit, berdin dio. Aldauko edo ala ez, aurreko Nahi nezen duen zuen aldau. Egingo dugu aldaketarik. Bosta jola zaitez. Utzi hori. Trukakira iritsi behar dabe bai, 10 segundo. Aldaketak egingo ditugu. Nahikoa lan trukakira iristen. Denpora. Esaten gabiltzelako trukakira iristeko asmatu. Bai, kontzeptuak. Ez dauki ikararik aldaketak egiteko. Ez dakit pistarako balio duen, baina 70 kilo baino gehiago neuk pisatzea ditut. Eta altueran ere bataztekotik oso gora ibiliko zea. Emakumea naiz. 80 kilo baino gehiago. Amerikako estatu batuetan bataz besteko egin behar dugulako. Zuzena da? Ondo, askotan aipatzen da ez da, estatu batuarrak izarte lodi xamarra dela, gizonezkoek bataz beste 90,6 kilo dituzte, baina erne altuera 1,60 baita. Ego Afrika, tarteko eremuan, jarri dugu. Zuzena da? Ondo, Ego Afrikan gizonezkoek bataz beste 71,9 kilo dituzte, garaiera 1,69 Japonia,
Zalantzekin ibili gara. Ze zalantza? Nu jarri. Hori da. Eskerrak lau aukera ez zeuden. Japonia, 70-80 kilo artean. Zuzena da? Japonian, bataz bestekoa bat 70 dalako. Tarteko ere muan Bolivia eta Txina, Kroazia eta Txekia, 80 baina gehiago. Tira, zubitik erori egin gara gaur nola bait, baina pixu kontua gaipatu da. 1000 kilo zorion, usuetan jaun oso ondo, 572 euro zuena dira, urrengoan gehiago. Etxeko guztioi eskerrik asko regotia, errenbetiko moduen gabon! Hor!